Gabon ikusentzule guztiei, gaurko honetan ere beste urte batez jarraian hementsen gaituzue Gabonetako gure bideo berezi honekin. Ikusten duzuen moduan Gabon itxura puntu-puntuan gatoz beste urte batez ere, eta leku honetatik bertatik gonbidatu asko pasako dira. Azkoitia aldera egingo dugu lehendabizi salto eta bertatik Beñat Landa eta Imanol Arizmendi gonbidatuak izango ditugu gurean, trikitia eta panderoarekin kantu asko, kantutxo batzuk joko dizkigutelako. Eta bestetik ere, Ataongo EATA abes batzako kideak ere izango ditugu, beraiek kantuan arituko zaizkigu, eta melodia dotoreak utziko dizkiguten zalantza izpirik ez dugu. Eta amaitzeko, sorpresarik handiena gainera. Olentzero eta Mari Domingiri gonbidapena luzatu diegu eta beraien bisita jasoko dugu hemen. Beraiekin hitz dotoreak egingo ditugu. Beraz, badakizue gaurkoan gurean geratzeko aukera bikaina duzue. Bideo hau ikusteko aukera duzue, bai YouTubeen eta Facebooken ere bai, baita gure webgunean ere, irubebikoitz.ataunirratia.com atarian. Eta gonbidatuekin hasteko esan moduan Azkoitia aldera egingo dugu salto lehendabizi, Imanol eta Beñaten bila joango baikara, eta bereiek utziko dizkiguten kantu dotoreak entzungo ditugu. Hori, atxapaldagoa, ea balada! Hori, aina, altza, yeah!
Bizitzan zehar urrutira begira, beti itxoiten laino artean. Bizitzak berak gure mutur aurrean, abiadan dijoan enean. Urrutiko intxaurra beti hobea, gu inozo zaiari begira. Baina ezaztu gauzarik ederrenak, inguratu hoi gaituztenak dira. Soinu txikiak nere parrandak eta gorputzarentzat lagun bat estia. Hauxe da maite izan dudana eta hauxe da nere ondazun guztia. Nere lagunak paitxar botella eta bihotzarentzat maitasun izpia. Hauxe da maite izan dudana eta lurpera eramango dudan guztia. Bizitza hau bakarra da, bizi nahi dut nire erara. Damurik ez izateko, bihar bertan bukatzen bada. Ore, hautsa, Bizitzan zehar urrutira begira, beti itxoiten laino artean. Bizitzak berak gure mutur aurrean, abiadan dijoan enean. Urrutiko intxaurra beti hobea, gu inozo zaiari begira. Baina ezaztu gauzarik ederrenak, inguratu hoi gaituztenak dira. Soinu txikiak nere parrandak eta gorputzarentzat lagun bat estia. Hauxe da maite izan dudana eta hauxe da nere ondazun guztia. Nere lagunak patxar botella eta bihotzarentzat maitasun izpia. Hauxe da maite izan dudana eta lurpera eramango dudan guztia. Bizitza hau bakarra da, bizi nahi dut nere erara. Damurik ez izateko, bihar bertan bukatzen bada. Bizitza hau bakarra da, bizi nahi dut nire erara. Damurik ez izateko, bihar bertan bukatzen bada. Ore, hautsa landa! Yepa! Gora eta gora Euskal Herrian, gora eta gora betiko. Gora eta gora jaso nahi zaitut, inoiz ez zaitut utziko. Ametsak egin bihurtzen diran, bitxilekua baitzera. Behartu gabe nien hijoa, Euskal Herritik erbestera. Ore, aire, aire, yepa! Gora eta gora Euskal Herrian, gora eta gora betiko. Gora eta gora jaso nahi zaitut, inoiz ez zaitut utziko. Benetan zera paregabea, Kantabriko itxasertzean. Bertan sortuta bizi ez dana, ez leike jakizu zertzeran. Ore, hautsa! Yepa! Gora eta gora Euskal Herrian, gora
jaio nintzan da, zure lurrean naiz bizi. Bertan sortua naizenez gero, bertan bizia nahi dut utzi. Zure lurrean jaio nintzan da, zure lurrean naiz bizi. Bertan sortua naizenez gero, bertan bizia nahi dut utzi. Eta behin hauek agurtuta, melodia eta kantu dotore hauek entzun ostean, ataunaldera etorriko gara datozen minutuetan, EAT abesbatzako kidekin izango gara eta beraiek utzi izkiguten kantu dotoreak entzuteko aukera izango dugu. Nire iritziz behintzat, nire ustez esango dut, zalantzari gabe, kantu dikainak utziko dizkigutela eta gaurko gaua ere Eguberri giroan murgilduko digutela.
Ikusten duzuen moduan, Uberri giroko kantu dotoreak izan ditugu EAT abesbatzaren eskutik eta noski izugarriak izan dira. Hemen kantuan arituta gaua jada bisitasun puntuarekin dugula esan genezake. Eta agurtu aurretik gonbidatu bereziak ditugu gaurkoan gurean, Olentzero eta Mari Domingiren bisita jasotzeko aukera izan dugu eta hementzen ditugu, beraz, beraiekin noa oraintzen bertan, ez aldegin? Gabon, Olentzero eta Mari Domingi. Gabon, gabon. Gabon. Zer moduz urtea? Oso ondo. Zer esango dio, ba? Urte emankorra izan da, ezta? Bai, mentxe gare, beste urte bete pasau, eta gure lan zailera kontxe, tokatzen zaiu. Bai, lehengon aiekun, gaur hemen, bakizu. Ja, urten bukaerea, eta nekauta gare, baina hendio gogo handikin, azkeneko lanak bukatzeko. Bai, ondo junda. Ni urtea pasau da. Udazkenen da pixkat, lehorte pixkate ontza, baina, bueno, azken alde nindako ebikin, baize inguru eta bete da, eta... Bai, horren kontura esango duaz, gian urte hauetan elurra ja gutxitzen ari dela pixkanaka ez da. Bai, egia da, Garai batean. Bai, hor, esaten dugu, ba, kambio klimatikoa eta gure nabaritzen dugu, hor goikalde bitan. Zeoze, bai, egia da, bai. Elurre garai baten hor. Oain dela pare bat urte intziun, handi bat txondorra eta piztu gendunen, baino orduzki hoztik. Asko ez. Bai, eta guri elurre gustatzen zaiu, ez alda egi Olentzero. Bai, elurre politia izatea. Bai. Eta astoire bai, astoire gustatzen zaioan, ibiltzen geha goitio bera txirristan. Unbentzate politia izatea elurre, jola seiteko eta... Bueno, bai, egia da, falta izan dela azken aldi. Eta, bueno, esaten du elurrutea, onurtea, ona izaten dela, eta... Bai, aurten ez teu euki bain diore, oain diore ikusko deu, aurrean. Negun oindala gutxi sartu geha, eta ikusten dugu. Piskat. Bueno, Euskal Herriko aurrean nola portatu dira urten? Ui... Galdera zaile da hoi, ez da? Bai. Danetio egon da. Baina ataunen esango genduke tendentzi generala desente ona izan dela. Hau da, umek ondo portau diela. Baten bat ibili da hola gaiztakerin, baina, bueno... Bai, biurrik erik eta beti txendie. Bai. Asarrautare, bai, ez da bat aztekin da, hoxe, hobetu beharrekoa. Etxeen dara ikusten jugu, batzutan, Baina oroar gauza ona gehiago ikusten deu txarra baino. Hori hola da. Nahiko ondo, ataundi. Bai. Ataundi kanpore, bai, Euskal Herriko neskamotiek, orokorren nik uste ona diela. Ondo, bihotzonekok eta launtzen duenak eta hola. Etorkizun politia duke aurretik. Bai, nik hala uste. Halaxe beharko litze, hala behar do, eta hala izan deia gainea. Hala izango da, sinistu iten duguk. Bestela baki, guk, guk magiko geha, izaki magiko geha, hoi jakingo du, hor beida daren, zean, eskamotikok eta, hoi, esan bar deu, dana ikusten deula, da, engainatze ez dala posible. Beraz, ikaz gutxi xamar izango dugula esango zenukete aurten. Aitu geha, Prestaketak. Pillo hain deu, Esku dauzte unezkio, bueno, babaz joseita. Gaur, garbitu geha pixkat, da, etorritzeko txukun xamar, azaltzeko, baino azkenen honotan ikatza, pago egur batzuk moztu ditu eta erabilitu. Saltzeko ibili barko dugu asko. Bai, eta zeare, bai. Gauza txarra eta traste zaharrak erretzeko, bai. Erretzeko, hoi da. Hortako, bai. Hortako ikatza nahi donak izango. Nahi haine. Baina baten igual, baina uste ez dira umek izaten, ikatza mezi izaten duenak. Normalen haundixo izaten dira. Hoi da. Hoia, bazeok, mundu nolako jendea. Alare, azkeneko eunen arreglatzei gauzak ez dago, Hoi, urte guzti nindakok, hor ikusten da, rekuentoa hor ikusten da. Eunerokotasunen, azkeneko eunen ondo portatzek ez to balio. Ordune bai, oski. Ata honen ustet ikatzaku gutxi izango dira bengo. Hala irintzaio. Ikatzaku gutxi bali badira zerrenda luzea izango duzuela esango du, ez da? Bari asko izango dituzu. Bueno, hor badare, kata gutun batzuk. Eta horren beste utzikeunak. Asko. Zera, prantxikan. Ata bakarrik epentsa, zenbat umeek idazten duen kartea.
Atzo jasan ditu batzu. Idazle finedie. Bai. Ze gauza jartzeizkiuen, Bai, ene. batzuk bi gauza garri esatzen jo, bi opari. Beste batzuk, dozen herri, eta hortio gorako gebadie. Eta badie besta batzuk, amona Juanitan etxen hau, amona zea Marian etxen beste hau. Osea, jartzen dio leku bakoitzen zen nahi duen da. Ulertu behar du, danantzako ere, etzai ulaiatzen. Betiko mezu, opari bat bi, asko eta ondo ibili, zaindu eta... Ba, esango noke, Mari Domengi, han txabolan utzi deun, han, zean, zenba zaku, eskutitzekin utzitu. Bueno, Lau bost bat, bete eta goraino, Olako zaku, bai. Bastar guztetia jaudien kartak. Eskolan jasotakok, aiekun jasotakok, beste bazterretatik aiautakok. Bilbotire jaudi, gaur batzuk Handi hori, bai, azkeneko momentun gaineare. Egie da. Pentsa. Zerrenda luzea. Bai, karta asko eta zerrenda luze, karta barruta. Hoi da. Ba, bueno, guztua gare, Bauke, lan pixkat. Bai. Badia, oengon. Bueno, esan dugu aiekun izan zaretela, eskolan ere izango zinete. Baitaren izan itzen, bai. Ze martxa egon da bi hauetan? Ba, eskolan parte hartze oso polite umena, eta ez da, gimusio asko, maitasun handi ematen diue, eta oso guztua egia esan, umek emozioa, eta polite da gauzea. Beti esaten du ondo portaudien galdetzen diunen baiezkoa, nik ez da, giko gurasoi behitzen diezu, eta irakaslei behitzen diezu, eta hola egoten diela aurpegi arraro xamarrak, baina, bueno, oroar ume jatorrak eta ongok, bai. Aiekun ere izan zarete, gure ere urtero berezia izaten da. Jo, bai. Bai. Bueno, Aiekuko basoa... iaz ni bakizue, hartu ninuen, eta aurten ja askatasunen bizi izan dut aiekukoa, baino iaz egi da, falta izan itzeni. Euki gendun, horako nobeda txiki eta Mari Domengi falta, baino aurten taka, han izan geha eta egi esan bakizue, oso leku basoa, gu bizigean ingurun antzekoare bai, nondik urrutire ez geha bizi, eta ikusle ere asko ziren, ume asko, eta oso inguru egoki edanez, nik uste, hango bisitarik, uste gu bakarrik ez ginela, ez da? Gu launtzen bazeren, baita. Galtzagorrik gilizien, eta esan zuen, handi Kerri guztua. Ikusi zituela torto eta... Baita, gentiek eta Martin Belta, San Martin txik eta... Zezen beltzen bat, gorri ebeltza, zezen gorri, bai. Eta ondo, aiekuko basoko ibialdie, ondo juntzan, leku politxe, da gainea, gaztinak eban hau ingenitxun. Egie da, gaztina antxe erregin itxun, da bolinka... Bueno, guk ez, galtzagorrik errezik. Galtzagorrik lagunduta, egie da, bai. Oso, bai. Politxe izan zen. Dotorea. Hartu emana, guk gaztina banau eta eskutitzen jaso. Politxe. Gomendagarri, hautza juna idonantzat. Baina, olentzero eta Mari Domengi ikusteko aukerea urtero, urteko egun guztietan ez da hoten, da ontxe da garaie. Ontxe gariltzea lanpetuta eta... Bueno, astoak ere pixu asko eraman beharko du, gau honetan behintzat eta nola dabil. Ba, bueno... Asto gripe eukio, baina sendau da, ez da? Ja, hobeto da, bai, hobeto da. Eman di hola zenario batzuk eta hola... Bai, eta sendabelar pixkate, bai, eta... Vitamina ekarri zen itxuna peritu. Bai, ekarri nitxun, baina nik ez dakit haik izan dienik, sendabelarra eta enplastoa eta holakotan gehiago sinisten dut, bakizu. Baina bai, bizkarrezurre, hori galdetzen dezunan aria, bizkarrezurrekin nahiko lan pente ukitzen. Umeek motxilakin bezala eskola biden, baina ondo. Halare, indartxu ikusi nik azken aldin, Bai. Atzore hangen duen, opari atzuk daia kargatzen hasita gare. Zeatik gauen, bihar izangoa, gauen gainea. Gaur banau, gaur da biharren arte bana barkotxu. Marita Jose. Bueno, astoak uste erantzungo dola. Bai. Erantzungo do, eta guk ondo zainduko dugu. Eta faltzen ondo emango ju baitare. Hoxe, baietz. Hoi, akorda badio, Gu bezala, hoxe. Eta mai gainen utzi dezatela etxen, astontzako urpiskat. Eta hogi piskat uzten badu ere gaizki ez. Eta guk, zuze eskatzezu, nik txokolate piskat eta ardo piskat. Eta gaztaiare bai. Nik gaztaia gen konforma. Eta ardoare bai. Piskat, horrekin indarrak berritu eta aurrea seitzeko ere. Bakizuel, gaue luzea da, geho. Eta horrez gain, Olentzerok eta Mari Domengik eskatzen dute gabonetan.
Urte berri, ai. zeskatzen diun. Bueno, nik hola eskauko noke, zoriontasune, eta horrekin lotuta ardoa. Ardoak launtzea, zoriontasunea. Bai. Ezta? Lotuta. Bai, ardoa beharrezkoa da, ardoa eta jana. Ardoa eta txerritxuletatzuk. Hoi horrekin, dago gaina ikatza eukegu eta barbakoa txikia diteko. Baitare. Dote hoi eta... Nik abarka berrik eskatzizkiot urte berriri eta launtasune eta ondokon maitasune, hoxe eskatzen diot. Bauket olentzerona, bauket prantxikana, gure astona, baina umenare behar dut, inguruko umena eta herritarrana eta, Nik baita baki uste eskauko nigon, lehenko aizketan nola gauza hundik eta eskatzeare, eskau, omen deizketa nik gaiztokeriek entzea. Mundutio desagertu dein. Baitare. Eta baina gaiztokeri bezala zuzen teitzezu. Ba, jende gaizto egiteitu gaiztakerik, eta hoi uste desagertu inbar dara. Bueno, baki udanok, ezta? Zer daun ondo eta zer daun gaizki. Hoxe baiet. Ez dago esaten ibili beharrik, nik uste danok enteitzen deula, baina bai. Ondoko ilauntzea, ez da hortaz aigia. Bai, hoxe. Olako gauzak. Baita nike. Onak mantentzea. Oida. Ez dira gainonak alde bat eustea. Bai, azkenean zein ikin diban besede. Ez beste eta norbeaire, ez da? Hori da. Bueno, eta agurtu aurretik aprobetxatuz Euskal Herriko aurrak, gurasoak eta guztiak ikusten ditugula, zer mezu bidaliko zeniekete? Zer esango dugu baguk? Bueno, umei... Hombre, esan dizen bezala... Bueno, segi, itzeizu lehenengo, aztu be, bihar, behardan garaien, lota jun. Bai, hoi importantea da, Ez egon, beida, gu azalduko gean. Bueno, oire bai, eta deskantxau, bardala, urrengo eunen bestela jostaiukin, ea zein ibilikoan. Ez, lo gutxi indan ekauta ez da ibili. Hoi lehenengo, egie. Eta jasotako oparik, estimau. Hoi. Eta urte guztiako dila. Hoi. Eta bestekin konpartitu, ikarban hau, Eta bueno, askotan esaten diuna, hoxe, laundu behar do nahi. Etxen, gurasoi, etxona monai, anai arrebai, aizpai, danai, alde zuen guztiri. Eta bihotzoneko gizan. Hoxe. Eta gurasoi izango enieke, launtzeko, zehai, ez da, ean etxekoi, eta umei, eta bide zuzenetik eamateko. Oida. Bueno, eta beti aigia zuzena eta okerra ondo pasatzeko, eta parre askoi, eta zoriontsu izateko. Arrazoi guzu. Ez? Arrazoi guzu. Oida, importanten azkeneako. Zoriontsu bakea ondokoare zoriontsu izango eta. Bai. Hoxe, danai. Baina alare, esan dakoa, ataungo umek nola horren ona dien, ezer gutxi dauke gukai esateko. Ez, ataungo umekin ondo portatzen die eta guki joten dienen, oso txintxo diela ikusten. Bai. Eta transmititzen diue hoi dana. Egie da. Gustoa gare. Bueno, Olentzero eta Maria, mili esker gaur gurean. Bueno, eta irire, bai? Hoi da. Txintxo izan? Bai. Oparire, ez daztu nire oparire. Hoxe, ez. Ikusi zaigeu, eskutitza idatzi aldek. Ez nik ikusi hemen. Eta oain beda gorritzen hasita. Urte guzti nola portauzean ondo dakiu, eta kontu zibili joar, Bueno, bakik, eskutitza idatzi iztona ire, guk magiko geha. Jakingo da. Bai, eta guk jakin gauzak, eta banaketea taka. Zeo zea jakuzazue. Oida. Lasai hon. Eta kameran atzen daune ire bai, Lasai, danontzako da. Danontzako ongoa, hoxe. Ba, mila esker gure entzutagatik eta animo gaurko gau honetan lan asko duzuelako. Bai, Olentzero. Oso ondo. Bueno, jungo geha, prestatzen? Eskerrik asko. Oida, eskerrik asko. Oain, lanea bitu bargea. Astoa hor behan, utzi deu, moitxu barko geha. Hasi marko deu. Bai. Ikatza orduan zesan deu, prepauko deu beste etxe hartako, eta... Vale. Hor behan daukeu zaku, a ber. Vale. Ondo. Vale, oso ondo. Ba, batza. Eskerrik asko, Gabon pasa. Preparau bagatozta. Agur. Gero arte. Urte berri hon.
Bi gonbidatuen bisita bikaina jaso dugu noski eta gogoratu Olentzero eta Mari Domingi, nire etxetik ere ez aztu pasatzea oparia utzi alizateko. Eta zuei ere ikusentzule zareten guztioi, mila esker gurean gaurkoan izateagatik eta egu berri zoriontsuak opa dizkizuet Ataun Irratiko lantalde osoaren izenean. Hori da, Bai. kenduta hobeto. Hori da. Hori, zorionak, Gabon zoriontsuak pasa, eta, mila esker urte oso honetan gurekin konektatzegatik. Hori da, jarraitu hortxen. Eguneko 24 orduetan ere aukera duztelako Ataun Irrate entzuteko, naiz eta gutxiagotan entzuten balin badara ez dago bat ere gaizkita. Hori, beste urte bat aguantatu beharko Bai. gaituzte, bueltan egongo geha. Hori da. Hori, Gabon zoriontsuak. Agur. Agur.